Euskal Herri mailan presentzia asko izan ez zuen arren, gehatuko nintzake Hernaniko punk talde batekin, izango zela Afonia, baina hontaz gain gehatu beharko banintz talde batekin nola bizitzako talde bat, gehatuko nintzake Peter and the Test Tube Babies taldeakin. Buelta asko eman ondoren, eta nire garaiko disko bat ez den arren, MCD-ren de ningún sitio a ninguna parte diskakin geratuko nintzateke. Gehien bat, nik uste dalako diska bat, gustu hartze bai ezu, ezin diozuna gustua galdu. Kriston diska iruditzen zait aspektu guztietan. Kantu bat aukeratzekotan gehatuko nintzake Camera Silence talde frantsesaren Class Criminal kantarekin. Iruditzen zait gehien bat introa ikaragarria. Jartzeit, oi ipurdia jartzeit entzuteten bakoitzean. Gehatuko naiz Plan B taldearen Sensación abestiaren letrarekin, baina batez ere abestiaren azken zatiko esaldiarekin, eta deskubritu nahi badezue bakoitzak entzun dezala bere etxean. Bateri joleen munduan bi bateri jole izendatuko ditut, bi estilo oso desberdin dituztenak. Lehenengo eta behin Paul Erdozia, Etxaiakeko bateri jolea. Ezagutzeten bateria originalena eta kuriosoena. Eta bestetik, Estani Sosinalde bateri jolea aipatu nahiko nuke, Itoiz taldeko lehen bateri jolea. Gehien bat gaur egun daramagun bizitza pelotan atuntan, etxean nagonean eta denbora dakadanean, viniloan entzuten dut musika, eta bestela lanean edo eskolan edo egunerokotasunean streaming bidez ohitura diakatu streaming bidez entzuteko. Hementxe gauden tokiakin gehatuko naiz, jotzeko gustoren jotzeten tokia eta gehi gustatzen tokia Añorrako gaztetxea da. Historia asko biltzen ditugu bertan eta toki ikaragarri bat iruditzen zait. Oso gustora juten naiz Zarauzko Putzuzulo gaztetxera. Jende oso jatorra ibiltzen da bertan, oso soinu ona dakate eta oso toki komodoa da kontzertua ikusteko. Duda ugari eduki ditut erantzun honen inguruan, baina geratuko naiz duela urte batzuk Bartzelona genuen bidaiakin, Kokesparrer taldea ikusteko, eta oso kontzertu potentea izan zen eta oso ondo pasaren kontzertu hortan. Memoria pixat ematen ibili naiz eta lehen disko hori ez dakit zehazki zein izan zen, baina badakit instituto garaian oso markatu hau nindula NPJ talde antiguotarraren Azkar Bizi diskoak. Nire diruarekin negozieten azken diska izan da La Inquisición taldearen Tenebrae diska.